guztiak fasismoaren kontra. Kolore bizia, xenofobiaren kontra. Kolore guztiak faltsukeriaren kontra. Hainbeste kolore ikusita gero, inork eran zuen kolore batua. Despistatu batek ordua berro. Gerrozetan, erosuzen beretan, eta galdetzen bat irazo. Zein kolore nahiako dudan, badakizu nere erantzuna. Arrazakeriaren kontra. Kolore guztiak fasismoaren kontra. Kolore bizia, xenofobiaren kontra. Kolore guztiak faltsukeriaren kontra. Kolore bizia, arrazakeriaren kontra. Kolore guztiak fasismoaren kontra. Kolore bizia, xenofobiaren kontra. Kolore guztiak faltsukeriaren kontra. Kolore bizia, arrazakeriaren kontra. Kolore guztiak fasismoaren kontra. Kolore bizia, xenofobiaren kontra. Kolore guztiak faltsukeriaren kontra. Ez da juzok? Nik 17-garrenak. 17-garrenak? Bai. Orduan, lehenengo gaztestudan presente zen den. Bai. Ta, ze... Antolatzen. Ze sentitzea? Hainbeste gazterosta bizita, gero. Poza. Poza ematei guain dira hola seitzea. Bai, ondo egiten dezu. Osea, oingo gaztebestak ze transmititzea izue? Ze transmitio? Gazte senditzea, oaindik. Bai. Bai. Orduan, arrozari oingo gaztetaz. Bai. Bueno, aposten geha, Eskerrik asko. Berdin. Ara, Ximai, konta iguzu. Zuk, zure lehenengo gaztebestak gogo neuko juzu. Ai. Eta zer diferentzi notazezu? Zure lehenengo gaztebestagatik, oaingo gaztebesteta? Jode, ba, bain ume die, intza, usue, eta orduntzen, xuma eta kepa. Bale, ez, oain, diferentzi serio. Diferentzi? Oain lan gutxi goitiola. Ez, aurrenekotan ez, oain baino gutxigo. Bene, ordu maetzen hori lan egiten. Ez ditxu laida intzan egoran, intza eta usue. Eta tarteko zemat urtetan indezu, ba, lana. Ba, beste urte baten ezin izan dut etorri, eta... Ez dakit, baten, no? Bitan, no? Hale, ez den horan egin. Hoi da. Golpeiken. Nik lana itxe baino, lana inazten gehiago balioet. Bale. Hoi da importantea, batzutan, Hoi bai. Afrikan nik uste, ume goxak hiltzen dago hemen zeiga, jana basura botatzen. Hobe, ez dakit, baina kortxo jateko intentzio bali mokezu. Ez, hemen kortxoa, ez hemen hori ere badau. Bai, baina kortxo ere bai. Baina kortxoa botaik, baina bestea. Bueno, hasi naiz biltzen, hor ganondarrak eta Afrika bialtzeko.
Eta kortxok tarten azaldu ja. Ez, kortxokin barko bat ditiko nintzeuket, jana bertan jarrita bialtzeko. Ba, ide original erutzen zako, Earki. Hala, suerte hon. Vale, eskerrik asko. Hala, jo! This is a public service announcement, this is only a test. Emergency evacuation protest may impair your ability to operate machinery. Can't quite tell just what it means to me. Keep that a reach at you, then touch your tongue, that's straight, you need your philosophy.
india txiki bat. Bai, Nun bizizea? aldibin. Zaldi bin indiak aldareala. Eta orduan zati zareola jantzita? Ba, amak esan ditelako. Eta nela ezin leik hemen ibili, ezin leik hemen bizi. Eta nela ezin leik inondik inora, gure gauza, gure gustora adierazi. Honela ezin leik hemen ibili, ezin leik hemen bizi. Noiz arte jarraitu beharko dugu ikusten. Jendea izorratzeko gogo besterik ez daukate. Eta nela ezin leik hemen ibili, ezin leik hemen bizi. Horren beste Batman, jaina eta pikolo ikusi. Eta nela ezin leik hemen bizi. Zurekin baina zu gabe, non zaude?